Eta giro horri eutxiko diote seguru urrengo taldekideek ere. Oskorri den furra-furra kantuarekin datoz, lehenengo aldiz hartuko dute parte kantarin, baina ilusio zibili dira prestaketa lan horietan. Eurek asmatu dute koreografia eta beraiek bakarrik ibili dira entseguak egiten. Txalo bero bat urrengo taldekideen dako! Apalaguno, kartu lekua lasai! Venga va, hori bai. Apa. Gagoetean jaikin aizu arte honea, tanke bat topatu du neure kafetnea. Torri, na, torri hona, a ber. Zelan egin dut? Aruntza, aruntza begira, holan ikusiko gaituzte. Bai, ondo, edo, ondo, zta? Orduan, pitzatuko nauzue? Bost kantari izango gara orduan, orain? Bueno, zuek gustora ibili zarete? Bai, bai. Bai, ezta? Bueno, nire gustatuko litzaidak ez zuekin hemen egotea, dantzan eta besten. Bueno, jungo gara aruntza eta pentsatuko dugu? Beste probaren bat edo ingo diazue? Mesedez, bai? No. Venga, ez? Bueno, bagoaz, a ber, sorte dagoen, bai? Venga, bagoaz. Ia bazte tratu egiten duten. Oso ondo moldatu dira hauek ere agertoki gainean, eta...